Atalazea motel, asexualitatea atalazea, gutzi laukan abstinentziari, asexualitatea ditzarekin, eta horrein atalazeak, baina zuek zer? Ongi eta horri ikuer neusun neuretzokora. Gaur, asexualitatearen eta asexualitatea atalezen inguruan aritu gara. Baina hori, egin baino lehen, gauza garrantzitsu bat. Asexualitatea ez da ez zelibatua, ez sexua abstinentzia. Izatez, asexualitatea sexu jora da. Bai? Hau izan da, zer da asexualitatea? Asexualek beste pertsonekiko gura gutxi edo eza duten pertsonak dira. Jazta, hori, ez dago horik. Eta orain, atalazeak azaltzeko, horretarako beste kontzeptua azaltu behar dugu, eta da alosexualitatea, eta zango duzue. Beste kontzeptu bat? Bai, beste kontzeptu bat. Zeintzuk dira alosexualak? Beste pertsonekiko gura duten pertsonak dira. Adibidez, homosexualak, heterosexualak, bisexualak, da, alosexualen eta sexualen artean dauden pertsona guzti horiek, hor tarte horretan dauden pertsonak, asexual atalazeak dira. Hau da, asexual atalazean dauden pertsonak dira. Hori da, bakarrik ez dago horik. Egia da, asexualitatea asko sakonagoa dela, baina azteko nik uste nahiko dela. Mila esker eta horrengon arte.